Lehen bailen eseritzen baldin bazaete, honezkeo berandu gabiltza eta gero ez da galderetarako denborarik izango. Eta korrik ebili beharko dugu. Eta ez da komeni Bazkalondoan korrik ibiltzea. Arratsaldeon, eskerrik asko etortzeagatik, eta hasi egingo dugu Koldo Mitxelena katedralen 3. biltzarraren 3. saioa, edo 2. goizekoa bat baldin bazan, Bazkalondokoa, lehenengo eguneko Bazkalondokoa. Lehenengo hitzaldia Ander Egurtzegi eta Gorka Elordietak emango dute Euskal Azentueren historiaz. Zuek duzu hitza. Bai, entzuten da. Lanaren helburuak dira. Gaur egun, Euskaraz dauden 3 azentuara mota nagusien berri ematea, urrenkera historiko batean. Eta urrenkera honentzako evidentzia fonetiko, geografiko eta historikoa ematea. Mitxelenaren garaitik, Darinago ere Martinezek, baina Mitxelenarekin harriko gara hemen, 3 mota edo ezberdin daitezke. 3 mota orokor. Berak deitzen zuena erdialde mendebaldeko era, 2. ekialdeko azentuera, edo iparraldekoa, baina ekialdekoa batez ere, eta 3. mota Bizkaiko parraldeko azentuera, izango litzateke. Azentuera mota bakoitzean, badira hainbat azpimota, eta horretarako, badira iturri batzuk hemen. Hau da, esaten dugunean ekialdekoa, hor ere, egon daitezke ezberdintasunak adibidez, Zubirera eta Erronkaren artean, edo Zaraitzuera eta beste aurreko bien artean, erdialdekoan ere egon daitezke ezberdintasunak. Gero, tarteko motak ere badaude. Adibidez, erdialdekoa esaten denean, ez da berdin, zerbait esatekotan Goierriko edo, adibidez, Beasain ondo ikertuta dagoelako Ualderen lanetan, Ualderen liburuan adibidez, Ualde 1987an, Beasain hartu eta ez dakit, Bergara edo lako zerbait. Badute, zerikusia, eta denporarik balego edo galderarik balego, sartuko inateke horrekin, baina gauzak ez luzatzearen 3 mota horiekin hariko gara gaur. Azteko, erdialde mendebaldeko azentuera, hori da jarri duguna lehen mota bezala, orokorrean azentua hitzaren 2. silaban kokatzen da. Hau da, hasieratik 2. Azentuara daukaten mota zenbaitetan, bokalez bukatzen diren hitz bizalabudunetan azentua hitzaren lehen silaban doa. Adibidez, emakumea, gizona, mutila eta bar, baina neska, ona, bide. Ez erdialdeko toki guztietan. Batzuetan. Beste batzuetan, lasai, neska, ona, bide, esan dezakete. Gero, mota honetan, badira baita ere, azentua hasierako silaban duten edo dituzten hitzak, ez? Adibidez. Horiek lexikoki markaturiko hitzak dira. Berez, ikasi berrituzu, horrela direla. Esan beharrean, basoa ez boske esateko, baizik eta edalantzia, basoa. Edo hori da mailego bat, baina gero baita ere, lehengusua, bestea, egia, edo beste zerbait esatekotan, belarri eta lakoak. Hau da, euskal jatorrizkoak ere badira, markatuak direnak. Izan beharrean, hitzaren hasieratik 2. silaban, lehendabizikoan dutenak. Gero, hau da, erroei begiratuz, hauek dira erro markatuak. Baina gero gerta daiteke, erroa ez markatua izatea, hau da, adibidez, singularrean hartu, zakurre, gizonai, menditik, baina gero pluralean, zakurrek, gizona, menditatik. Hau da, pluralak eragiten du azentu aldaketa hau. Aurrerago jarri. Ez bakarri plurala. Hartzen badugu egi edo en atzizkiekin berdin gertatzen da. Politxe, politxegie.
azkarrena. Ki atzizkiarekin ere, gertatzen da hau, txerrikie, izan beharrean txerrikie, edo gorakoetan izan beharrean politxekie, edo azkarrena. Hau behasainen, igual toki guztietan ez da horrela izango. Ez dute amankomunean izango igual toki guztietan, zehar nahiko zabala da. Izkera lokal guztiek ez dute hau egingo, baina hau aurkitzen da. Eta ditzean, zen eta baita ere ko zenbaitokitan markatuak dira. Esan nahi dut horrekin, etorri, baina gero ez, etortzen, baizik eta etortzen. Osak, badira atzizki batzuk hemen, berez azentua aurreratu egiten dutenak. Azentuera hau, zabalduena da, Gipuzkoa Gienean, Bizkaiko hegoaki aldean, eta Nafarroko mendebaldean ere aurkitzen da hau. Mitxelenak proposatu zuen hau euskalki guztien azentuara izan zela. Euskarak hau izan zuela garai batean amankomunean. Ekialdean, aldiz, daukaguna da, azentuera orokorra hauxe dela. Azken aurreko silaban, hitzaren azken aurreko silaban markatzea. Hau, garai batean, hau izan zela ekialde osoan, proposatzen da, adibideak ez da, gizuna, neska, aljaba. Hitz markatu batzuk, amaieran daukate azentua. Eta adibide batzuk hor azpian dituzue. Eta, baina ez norberak nahi duen hitz bat, hau da, beti dira, azken zilaban diptongo bat baldin badago, edo bi bokal bat egitearen ondorioz. Adibidez, aljaba gehi absolutibo singularra a, aljaba izango litzateke, momentu batean, eta gero aljaba fusionatu zirenean, bat erorri zenean. Pentsatzen dugu bukaerakoa, erori zela. Horregatik dugu aljaba. Berdin neska. Neska gehia, izango litzateke neska, momentu batean, neska, eta gero neska. Bukaerakoa erortzen bada. Ardu, izango litzateke ez dakite, ardu, ardanotik baldin badator, ardu, horreztako hau azentu markarik, kur bi behar zirelako ez da, hori, tilde hori gehi azentu, baina, petzatu behar da duen dagoela azentua, du, ardau, eta horrekoa. Diptongoa baldin baduzu, horre eroreko da, azkenean. Ardanotik baldin badator, igual izango litzateke ardano, eta gero, ardau, diptongatu ostean ez da pasatzen azken aurrekora, hor geratzen da. Aharitik, ahai daukagu, edo organatik, organ. Esan bezala, azentuera hau Zubereran, Erronkareran eta Zaretzueran aurkitzen da, baita Erro eta Esteribar aranetan, Luzaideen, Baztanen eta Ultzaman, ugaldeek dioen bezala. Hauen artean, badira ezberdintasunak azentuaren oinarriaz, hitza ala arro. Hau da, adibidez, Erronkareraz egiten duena da, ez hartu hitzaren azken aurreko silaba oinarritzat, baizik eta erroaren azken aurreko silaba. Orduan gerta daiteke Erronkareraz pentsatzea norbaitek asko ere eskerrago doala. Baina oso sistematikoa da, erroaren azken aurreko silaba izan behar dena. Azken aurreko kontzeptu hori hor dago. Hirugarrenik, Bizkaiko iparraldeko azentuera daukagu, eta sistema hau doinu azentuan oinarrituta dago, eta azentua morfologikoki zehazten da. Zesan nahi duena da, azteko ezberdintasun lexiko bat dagoela, hitz azentu duen eta azentu gabein artean. Ez bakarrik markatu, ez markatu, hori ala da, markatu gabeak izango lirateke azentu gabeak. Gehiago direlako, eta hitz azentu duenak dira markatuak. Lehen ikusi dugu, nola herrialdean, orokorrean hitz azieratik bigarren zilaban kokatzen dela azentua, eta kasu batzutan, erro markatua baldin badaukazu, edo atzizki markatu bat baldin badaukazu, eskerretara pasatzen zarela, ergo lehen zilabara. Hemen,
markatu, ez markatu, ezberdintasuna ez da horrelakoa, baizik eta azentu gabe, azentu duen. Eta zezan nahi du honek, ia euskal jatorrizko, euskalki honetan, hitz guztiak azentu gabeak dira, baina azentu gabeko morfemekin kombinatzen direnean, azentua amaieran agertzen da aditzaren aurrean edo isolaturik daudenean. Adibidez, laguna etorri da. Edo nor etorri da, laguna, azken zilaban. Baina aditzaren aurrean edo isolaturik ez badira hauskatzen, orduan ez daukate azenturik. Adibide bat ematekotan, laguna berandu etorri da. Hor ez da laguna berandu etorri da, baizik eta laguna berandu etorri da. Azentua izatekotan duk izango luke. Hau da, sintagma osoaren azkeneko silabak. Bueno, bi sintagma dira, baina sintagma bat izango balitz ere, adibidez, izen gehi adjetibo horrela izango litzateke. Laguna ona etorri da. Orduan, aditzaren aurrean ez badoaz, ez daukate azenturik. Horregatik, azentu gabe. Osa, lortzen badute azentua, goian bezala, laguna etorri izango da, nolabait derivatua. Euren kokapen sintatikoagatik. Gero, hitz azentudunek beti daukate azentua, eta zeetik, morfema azentudunen bat dagoelako, bat edo gehiago. Eta morfema azentu dugu ez bakarrik atzizki. Hau da, erro bat ere azentuduna izan daiteke. Berez, azentua eskatzen duena. Esan bezala, euskal jatorrizko hitz eta izki singular gehienak azentu gabeak dira, salbu tik antzizkiarekin, baina hitz mailegatu, konposatu eta izki pluralak azentudunak dira. Behin jakinda azentuduna zarela, horrek esan edu azentu bat izango duzula, hau da, ez duzula itxaron behar aditzaren aurrean egotera, berez izango duzula beti edozein kokapenetan izango duzula azentua. Eta non? Bueno, normalean, lexikoki azentuduna den morfemaren aurreko silaban kokatzen da, hizkera gehienetan. Ez toki guztietan, lehartibain adibidez ez da hau mantentzen, beste berrikuntza baten da, hitzaren azken aurreko silaban egiten da, jartzen da azentua, baina Bizkaiko iparraldeko azentueran gehienetan, hizkera gehienetan azentuduna den morfemaren aurreko silaban. Adibidekotan, lehen esan dugu laguna etorri da. Pluralean, hori da singularaz da, pluralean lagunak etorri diraz. Ak plurala markatua da, guk jarri dugu galako apostrofotxo bat hor, markatzeko berez azentua daukala, eta aurreko silaba gu, ene noski, akekin batera doa, eta orduan lagunak. Kalian ikusi dut, edo kalietan ikusi duraz. Kaleetan, gero kalietan, eta pluralilea hori lokatibuan hori azentu duna da, eta aurreko silabari, le, li, bihurtzen dena, horri ez ditzen zaio azentua. Horiek dira atzizkiak, baina gero badira erroak baita ere markatua direnak, azentu dunak direnak, beste adibidez, beste mutila. Belarri handizia, beste toki batzutan belarri izango letzateke markatua baita ere, baina gehienetan belarri handizia azteke. Eurre edo aurre, atze, eskora, eguzki eta bar, beste asko daude. Berez, edo zinatzizki joan ez ere, eurakia azentu duna dira. Aztekit gehiago, toki, leku, hori dira mailegu guztiak. Aurreko goikoak ez, bekuak bai, toki ez baina, leku, toki ez baina, leku, gambara edo gambara, toki batzutan igual. Kipula, liburu edo libru, eta bar. Osaki maileguak ere, azentudunak izaten dira normalean. Salbu oxitonoak baldin badira, orduan ez dira azentudunak. Baina, ez gara zartuko horlako setasunetan. Eta, nola gauzatzen da Bizkaiko iparraldean azentua, fonetikoki? Azentua normalean da, hemen ikurrak dira ingelesetik hartutakoak, H, high, eta L, low.
eta esan nahi duena da, beherakada batekin gauzatzen dela, eta asteriskoak bakarrik esan nahi duena da, goiko tonu hori leharratzen dela silaba azentu duenarekin, eta hortik goitik azten zarela bajatzen, jaisten. Bale, ze gehiago, adibide honetan ez, baina hitz luzeago bat izango bagenu, ez dakit, atzera botako dut, adibidez hemen. A ber. Bai, hemen, azpikoa. Laguna berandu etorri da. Hemen gertatu dena da, azentua daukazula dun, eta zerbait nabaritu baduzue, izango da tonu gorakada bat gu ziladan. Hau da, sintema mailako fenomeno bat da hau. Azentua beste asunto bat da, joan beharren tokian, baina beti, tokiri baldin badago, bigarren zilaban tonu gorakada bat dago. Osa, latik gura tonu gorakada bat dago. Laguna berandu etorri da. Ba hori da, beste zagarri bat. Orduan, nola formalizatzen da hau, teoria autosegmental metrikoan, oso simplea da, ez dakit, lagunen amuma ikusi dut, singularrean, daukazu mugatonu bat lan, oza, bekoa dena, low, gorakada bat dagoela gun hori high, oza, goiko tonu batekin asoziatuta dagoelako ulertzen da. Eta gero, dagoena da, nen eta an zilabetan, halako zabaldu egiten da goiko tonua, ez da jaisten, lagunen amuma. Orduan, behin gun izan da goiko tonuan, gero bestea mantendu egiten da, eta gero mun daukazuna da, hor bai daukazula azentua. Hortik azten da jaisten. Bokalaren erdian, segun konsonantea eta bokalen artean, hor pixka bate, malgutazu pixka bate aurkitzen dugu, baina horre egoten da. Silaba horretan azten da jaisten. Horretik esaten dugu dela tonu komplexu bat. Pluralean aldiz, lagunen, berak ja badu azentua, horrez dugu ikusiko tonu gorakadarik espada azentuarena bai, noski. Azentuak eskatzen badu, jada, goiko tonu bat, horri izango duzu. Ez dena ikusten lagunen, ez dagoelako nahiko silabarik hor ikusteko bestea, eskerrekoa. Baina izango bali, ez dakit, ez dakit, zuzer esategatik, alargunen, ez dakit zer, ikustuko genuke, a behan, lar goian azenturik gabe, eta gun azentua. Baina hemen hiru silaba daudenez, ez duzu ikusiko. Eta muman berdin. Baina biak dira azentu dunak. Eta hemen, soinurik ez dugu ekarri, baina, ahoskatu dezaket hau. Hemen daukagu bikote hau. Eskerrekoa da singularrean, lagunen singularrean, eta bestea da pluralean. Orduan, rangoa igual hemen, hitzi beharko litzateke hobeto ikusteko tonu gorakada hor eskerrean, baina ikusten da gora doala, eta gero azkenean mun, ikusten boduzu hor larraketan, beruntzazten da. Goian dago eta beruntzazten da. Eta man lortzen da berakada topera. Bestean, gun daukozu gorakada, bide batez gorago joaten da hemen tonua sintama mailako goiko tonu hori baino, zeren azentuak badu ezagarri hori. Azentuak biak dira goikoak. Osa, hemen eskerrean, singularrean gorakada da, ikusten baduzue, azentu dunak maila altuagoa dauka, azentuak ezagarri hori badaukalako. Eta gero, berantz, pluralean, eta gero berriro ere atik mura beste gorakada bat dago. Txikia, zeren bada hor fenomeno bat, intonazioan ezaguna dena, downstep deitzen dena ingelezian, literaturan, mailakatze, esango nuke, euskeraz. Eta da, azentu baten ostean, bestea hitzi egiten da, bere errangoa hitzi egiten da, pila bat. Ezin gara berriro ere gora zerotik hasita eta gora joan.
berez da. Fenomeno bat, hizkuntza askotan ikusten da, doinu azentuzko hizkuntzetan gehienetan hau gertatzen da, adibideak asko dira, ez dakit, hizkuntza bantuetan, pila bat ikusten da, japonesez ere, oso ez bakarrik doinu azentuzkoak, tonalak ere. Vale? Bueno, izango letzateke, lehen hauskatu dut, uste dut, baina, bueno, lagunen amuma ikusi dut. Eta beste izango letzateke, lagunen amuma ikusi dut. Ezberdintasuna nabaritzen den, espero du baietz, berriro, lagunen amuma ikusi dut. Da bestea, lagunen amuma ikusi dut. Vale. Orduan, hau da gaur egun ikusten duguna, baina zein izan zen urrenkera edo zein izan zen azentuera zarra. Hori da galdera bat. Eta badira hemen ikerlari batzuk saiatu direnak hipotesiak proposatzen, ezta? Eta hori da guk egingo duguna honetan. Hau da, nola heldu ginen ona. Ikusiko du, hau sinkronikoki ikusi dugu, baina nola. Nola heldu ginen? Bueno, Martinetekin hasteko, Martinetek proposatzen zuen hasieran euskara zaharrean hitz hasieran zegoela azentua. Gero ikusiko dugu zegaitik, zein zen bere argudioa edo. Mitxelenak esan zuen aldiz bigarren zilaban zegoela azentua euskara zaharrean. Eta Ualdek badauka beste proposame bat. Esaten du, orain ikusi berri dugun Bizkaiko iparraldeko azentuen antzekoa zela azentuera zaharra. Hau da, sintagma mailako azentua. Sintagma esan nahi dut, hitz azentu bat daukozunean, hitzan bertan kokatzen da azentua. Baina hitz azentu gabe bat daukozunean, hitz horrek ez dauka azenturik. Sintagma bukaeran egoten da. Sintagma bukaeran edo beste hitz azentudun bat aurkitu arte. Orduan, berak nolabait representatzeko, azentu markatu gabea izango letzateke hori. Bide batez, sigma horiek, ikur arrunta dira silaba, markatzeko. Hau da, lau silabako sintagma bat baldin baduzu edo hitz bat, solte bat lau silabakoa, eta azentu gabea baldin bada, bukaeran izango du azentua. Eta hau lotuko dugu Lakarraren erro monosilabakoaren teoriarekin, berak ere proposatzen zuen zerbait, eta hori izango da, hain zuzen ere garrantzitsua, gure hipotesi berrirako. Berak ere nolabait esaten zuen, bigarren zilaban zegoela azentua, baina hitz egingo dugunetaz. Martinetekin, detaile gehiagoarekin hasteko, zeintzu ziren bere argudioak. Jakiteko, hemen arazoa daude edo ez, edo bai edo. Bauka zentzurik edo ez. Berak esaten zuen, bi erskari hauskabe daudenean, lehenak hartzen duela asperenketa. Adibidez, pika, pintakoste. Fortiz eta lehen izen distribuzioarekin lotzen du baita ere. Fortizak itzazieran. Eta aspirazioarekin ere lotzen du azentua. Hau da, aspirazioa lehen edo bigarren zilaban doa, eta inoiz ez, ekuialdean gutxienez, eta hau da garrantzitzuak gero, ikusiko dugun bezala, eskuinerago. Hau da, hitz bat aurkitzen baduzu asperenketarekin, asperenketa izango da lehen edo bigarren zilaban, eskaretik hasita. Inoiz ez berandugu. Berak lehenarekin, interesatzen zaio, eta lehenarekin lotzen du. Horrek esan nahi du, indar gehiago behar duzula asperenketa bat egiteko, azentua horre egongo litzateke. Hori da bere argudioa. Ze gehiago, sudurkaren aspirazioarekin, berak ikusten du, sudurkariak aspiratzen direla, bakarrik bigarren zilaban joaten badira. Ez eskuinerago, ez dakit, latinezko, ez dakit, honore izango balit, honore, gero, ez dakit, honore hori, sudurkari hori bihurtuko litzateke ohore, eta zegaitik, hori ondo dago, asperenketak behar du indarra, indar respiratiboa, hori da, eta orduan ohore daukazu. Baina, berandago baldin badago, atzerago baldin badago, ez. Ez daukagu baleha. Daukaguna da, balea.
Vale. Orduan, Karo, Michelenak esaten duena da, ja pasatuko gara Michelenen gana. Berak esan, karo, aspirazioa, bigarren silaban duten hitzak, lehen silaban dutena baino zaharragoa direla, hori da arazo bat. Ez dakit, behar, aker, bike, bekatu taloko kate, eta zaharragoa dira, perkatu, korpuz, kate edo piper baino. Bai? Osa, arazo bat dago, azteko. Osea, Martinetek esaten bat zuen, azperenketa eta azentua lotuta daudela, bueno, nola esango duzu, lehen da biziko euskara zaharrean azentua lehen silaban zegoela, zaharragoak dira bigarren silaban dutenak azperenketa. Bueno, Michelenaren argudioekin jarraituz, berak esaten du, hitz konposatuetan bikideek, gogoratu, bide batez, Michelenak esaten zuela, bigarren silaban zegoela. Hitz konposatuetan bikideek batzuten asperenketa, bikideek baldin batzuten asperenketa lehen silaban, bigarren kidearen lehen silabak mantendu zuen, ez lehenak. Adibidez, hil gehi herri, hil herri, hur gehi hentu, ur hentu. Hau da, hau azaltzen da, baldin eta hitzaren bigarren silaba baldin baduzu asperenketa. Eta ulotzen du, berak, Grassmanen legearekin, eta baita ere, Grassmanen legea da kontsonantelaren galekin gertatzen dene murriztapenen antzera. Eta ezin duzula esan, bi kontsonantelaren gal hitz berberan. Indiera zaharrean eta grekera klasikoan, ezin duzu bi asperenketa izan hitz berdinean. Eta zeinbait aukeratzekotan, aukeratzen duzu azentua dokan. Hau da, bigarren silabakoa. Gero, hirugarren hipotesia ikusi dugu dela Walderena, eta berak defendatzen zuen sintagma mailako azentuera bat. Hitz azentu gabe eta azentu dunekin, gaur egun, Bizkaiko paraldean bakarrik gordeko litzatekena. Eta berak esaten duena da, hau zaharragoa izan behar dela nahita ez hitz mailako azentuera baino. Zegetik, sistema komplexuagoa delako, hau da, sistema hau oso markatua da azentu sistemen tipologian, kenduta japonerazko Tokioko dialektoa, eta bitxia bada eta harrigarria eta hala da, oso antzekoa da. Eta kitxo, ez da beste inoen dokumentatu, oso sistema komplexua da, hau da, behin helduta hitz mailako azentura, hau da, hitz bakoitzak badu edo espainola ez bezala, edo frantzesez beste kontu bat da, baina hizkuntza romanikoetan eta beste hizkuntza germanikoetan eta hitz bakoitzak baldin badu azentua salbu partikula gramatikalak eta horrela, hitz gramatikalak, hitz funtzionalak, gero joatea hortik atzera ja, botatzen ari naiz nire arrola, baina botatzea eta esatea oain begira ez, hitz azentu dunak eta azentu gabeak izango ditugu. Hori oso komplexua da. Ez bakarrik hori, gero, behin erabakita zentzuk izango diren azentu dunak eta zentzuk ez, kalkulatu behar duzu ongi baita ere non joango den azentua. Osa, behin izan da sistema simple bat, simple ez gutxiesteko, baizik eta simple, adjetibo neutro bat, erabiltzekotan, bigarren silaban daukazu azentua, eta orduan zoaz ez begira. Batzutan, kalkulatu behar duzu atzizki markatuaren aurreko silaba. Baina zein, lehena, bigarren, hirugarren, ez, depende. Depende non dagoen atzizki markatua, aurrekoan, batzutan hirugarrena, bestatutan lehena, bestatutan bigarrena, bestatutan laugarrena. Hori komplexua da. Eta normalean hori ez da gertatzen aldaketa. Bueno, eta ze gehiago, baita ere, badagolako evidentzia esateko halako morfologiak ere indako azentuzko kontrasteak edatuak zeudela beste euskalkietan ere. Gero ikusiko ditugu handarrek egiten du horretaz seguruenik, baina evidentzia dago esateko beste urruti, Bizkaiko paraldetik urruti dauden, beste toki batzuetan, halako morfologiarekin lotutako ezberdintasunak bazirela. Beraz, edatua zela. Mikel Martinez Aretak ere badu beste proposamen bat, eta hau izango litzateke gutxi gora bera Michelenaren antzekoa edo, ez antzekoa, ezberdintasuna daude, baina izango dugu zertan den antzekoa. Berak proposatzen ditu, igual, hiru mota edo, aitzin mendebaldeko bat, aitzin ardiko bat, eta gero aitzin ekildadekoa.
Entzimendebaldeko esango litzateke Mitxelen lehen mota, a note on all labor accentuation hor ematen du lau mota, eta ordu Gipuzkera, Bizkaiera eta kakuten artean jarri dut. Gipuzkoatik gertu dauden izkera nafar batzuk. Ez du zaten zeintzuk, baina beranduago, askoz beranduago ikusi dugu, Ualdek eta lagunek ikusi dute, Gipuzkoatik gertu dauden izkera nafar batzuk Goizu eta izan zaitekela. Hau da, Goizu eta azteko, baina ikusi barko litzateke Leitza eta horako. Baina, bueno, esaten du, hor bazegoela morfologikoki baldintzatutako azentuera, ez? Vale. Aitzin erdikoa izango litzateke Mitxelenaren laugarren mota, Bidazo Arana, Bortziria, Kostaldeko Lapurtera, eta hirugarrena Aintzineki aldekoa da Mitxelenaren bigarren mota, da Zuberera eta Erronkarera. Mikelek proposatzen du Aintzimendebeldekoa baino zarragoa dela zera, aitzin erdikoa. Orduan, aitzin erdikoa da hori, gogoratu, bigarren silaban azentua duela. Mitxelenak bezala, zailtasunak azaltzeko nola heltzen garen asko sistema komplexoago batera, nondik ateratzen diren hitz azentu gabeak eta azentudunak, eta nola ateratzen diren azentua aurreratzeko arauak, atzizki markatuen aurreko silaban. Bueno, pasatuko gara gure proposamenera, gure hipotezira. Arinago Ugalderena, bukatzeko, hirugarrena. Ugaldek esaten du, begira, sintagma mailako azentuera geneukan, eta hor azpian dago zuena da, lehenak beziko silabak beko tonuan, gero goruntzoaz, eta azentu bat aurkitu arte. Osa, marrak erakusten dute bakarrik nondik doan tonua. Behan, gorantz, goia mantendu, eta jitsi. Arazoa da, ez dula azaltzen nola sortu zen sintagma mailako azentuera, edo sintagma hasierako tonu goraka da, azteko, nondik lortzen da hori, tonu badauka da hori. Edo goiko tonuko lauta da hori, segetik ez da jaizten eta bar. Ez du azaltzen. Gure proposamenean, Martineten hipotesia baztertzen dugu, hori Mikelek ere egiten du, lehendabiziko silaban baldin bazegoen, nola ezberdinduko ditugu orduan hitz markatuak eta ez markatuak. Zeren, markatu eta ez markatu, eta toki askotan da, lehen silaban ala bigarren silaban joatea. Eta denak baldin badauz lehen silaban, ez dako zutokirik ezberdintzeko hitz markatu eta ez markatu. Arazo simple bat da. Orduan, gure proposamena zera da. Eta hemen dator, Josebaren teoriarekin lotura. Atzerago joan da, hau da, benetako aitzin euskarara. Euskara monosilabiko eta horrizkidun batean, gehienez ere, edo konposatuekin bakarrik, dodol eta dadar eta lakoekin, hipote izango litzateke, hau, proposatu nuen jada iazko artikulu batean, baina gero osatuko dugu hobeto. Erroek, goiko tonuarekin gauzatzen den azentu bat izango lukete, eta aurrean dagoena, aurrizki bat, edo berduplikazioa, tonuarentzat espezifikaziorik gabe izango litzateke. Eta hau, nahiko arrunta da, hau hizkuntza bantuetan adibidez, tonu bat bakarri dago, goikoa eta bekoa izaten da defektuzkoa. Hau da, sartzen duzuna, zerbait tonalki behar duzunean. Baina fonologikoki bat egongo litzateke. Orduan, ideia zein izango litzateke, igual saltatuko dut, denbora aurrezteko, izango litzateke, kakotxen artean, paretesik arratu horien artean daukagu hitza, eta gorriz jarri dut sintagma bat. Kasu honetan, bi. Asunta izango litzateke sintagma baten barruan, goiko tonu batetik bestera, edatzen dela. Hau da, zerorekin markatuta dagoena, bigarren hitzean ez dagoete punterorik, baina, ikusten da ez, nola pasatzen garen, eta hori oso arrunta da hizkuntza askotan da askotan. Osa, atxeren, goiko tonuaren edadura. Orduan, ondoren,
sintagma hasierako silabak L, beko tonua hartuko luke, esan dudan bezala, bantu hizkuntzetan bezala. Bale? Eta eskuineko eskuineko goiko tonua esaldiaren, sintagmaren azentu bezala berrinterpretatuko litzateke. Bale? Eta hau da, Bizkaiko parratean gordetzen den sistema. Hau da, beraz. Zeroz markatuta dauden silabak, low batekin markatzen dira, eta horrela heltzen gara. Eta esaten ari garena da, hori zela hurrengo pausua. Eta... Ander, jarrituko duzuzuk? Bai, esaldiai dagokien edo sintagmei dagokien sistema horretatik igoera, lehen esan bezala, Bizkaiko azentuera deskribatzerakoan esan dugun bezala, igoera bigarren silaban gertatzen zen, eta gertatzen da oraindik Bizkaian. Eta pitzaren igoera horrek sortarazi dezake, nolabait esan, berreinterpretazio bat entzulearengan, zeinaren arabera azentu demarkatibo bat bezala ulertuko den, eta hortik aurrera bigarren silaban kokatuko den azentu hori. Eta horrela emango luke erdialdean mendebaldeko azentu erari sorrera. Hemen agertzen da, orain azaldu berri dudana, horrelako plato batetatik, horrelako igoera eta mailera arte jaisten ez den egoera batetatik, azentu nagusi bezala edo azentuari dagokion jai bezala edo tonu altu bezala hartuko litzateke lehenengokoa, igoera bera, eta horren osteko silabak azentu gabe bihurtu. Eta hori da, bertan behan agertzen da erdialdeko patroia, bigarren silabako azentu demarkatiboa. Azentu eraren kokapen jakin honek baldintzatzen ditu eta sortzen du azperenaren distribuzio modernoa. Eta hau da, atxea bakarrik lehenengo bisilabetan agertzea. Aurretik ikusi dugun azentu erak ez du horren aldeko aukerarik edo ematen, eta oraingokoak batik bat Mitxelenaren arabera sortu dezake horrelako egoera bat azperenaren kokapenen distribuzioan. Eta horren ondorioz gertatzen dira baita ere hainbat hautemate metatesi edo eta lakarrak normalean H3, H bat deitzen dituenak. Eta hau da, hizkuntza jakin batean gauzatu ezin daitezkeen soinuak kokapen fonotaktikoari begira edo dena delakoari begira, gauza daitezkeen leku batean interpretatzeko joera. Honekin esan nahi da, H bat hirugarren silaban bazegoen aurreko azentuera batean, eta azentuera aldaketa bat gertatu baldin bada, H hori berrinterpreta daiteke lekurik baldin balego, hitzaren beste kokapen batean zeina fonotaktikoki onargarria den. Gero lotuko notzaio horri berriro. Eta orain lortu dugun patroietik deribatuko litzateke gero ekialdeko azentuera. Bigarren silabako azentua, hiru silabako hitzetan azken aurrekoa ere badelako. Orduan, beste berrinterpretazio baten ondorioz, horrela analiza daiteke azentua. Azken aurreko silabari balegokio bezala. Orain proposatu dugun urrenkerak, esan bezala, lehenengo bil silabetako azperenaren berri ematen du, ekialdeko euskalkiek bigarren silaban izan dutelako noizbait azentua. Azken aurrekoan kokatu aurretik. Orduan, honen arabera, ekialdeko hizkeretan agertzen diren azperenen distribuzioa justifikatuta egongo litzateke. Ekialdeko azentuera
aurreragoa adarreztatuko bagenitu, honakoaren berri ez litzateke horren erraz emango. Eta bueno, hor jartzen dugu aurreko lanean, Gorkaren aurreko lanean hau ezela kontuan hartu. Hau da, Elordietak proposatzen duen adarreztatzea, zeinaren arabera, bigarren eta azken den silaban bazegoen azentua hasiera batean, egoera monosilabikoaren lehenengoko bisilabismoan edo reduplikazio eta aurrezkiz jositako hizkuntzaren epe bat jakin batean. Eta, bueno, gero horren ostetik bi aterako lirateke alde batetik bigarren, osea, lehenengokoa da sintagma mailakoa eta azkenengokoa da azken aurrekoa. Eta sintagma mailakotik berrinterpretatuko litzateke bigarren silabakoa. Zeina ikusten irakutsi dugunez edo beste modu batez ere lortu daitekeen birritan agerrarazi barik. Orain olako zerbait proposatu dugu, hola irudikatzen dugu proposatu duguna. Azentuera zahar batetik hitzmailakoa dena, eta azken silaban tonu gorakada baten bidez islatzen dena, sintagma mailako azentuera batera pasatzen gara. Eta, bueno, gaur egun, behan jarri ditugu uler dadin, alde batetik dira nola baita esan, urrenkera kronologikoa, eta behan danak lerro berean daude, gaur egun zelan islatzen den azentuera, ez diskribatu ditugun gaur egungo azentuera ezberdinetan. Eta, bueno, sintagma mailako azentuerak emango luke gero, hitzmailakoa bigarren silaban, adierazi dugun bezala, eta honek hitzmailako azentuera azken aurreko silaban. Eta behan ikusten denez, bakoitza gaur egun ere gorde egin da kokapen ezberdinetan. Honen aldeko evidentzia dugu, zete baterako, markatu eta ez markatu bereizketa erdialdeko euskalkiera ere edatzen denean. Gaur egun ez da horren erraz ikusten, baina 18. mendean Larramendik hola emateu. Goizetako euskarak ere, gaur egun, gordetzen du Bizkaian topa daiteken azentueraren aldaera bat. Iguala ez dena, baina oso antzekoa dana. Ugalde eta gehiagoren lanan ikus daitekeenez. Eta, bueno, azentuera berriak mapa batean ikusita ekialderantz edo zabalduko lirateke. Nola baita esan, koherentzia pixkat izango luke berrikuntzean distribuzioa. Hemen dugu mapa, bale? Eta nola baita esan, hasierako egoerak Euskal Herri guztia hartuko luke, aipatu dugun gaur egun Bizkaian gordetzen den horrek inkluso, eta gero, ekialdera joan da, onaino edo helduko litzateken berrikuntza hau, bigarren silabako azentuerak, gero, bere barnean dagoen zati txikiago batean emango luke, hirugarren zerrendatu dugun azken aurreko silaban kokatutako azentuera. Izki eta hitz azentudunek daukaten azentuera markatu hori ez da bakarrik Bizkaia iparraldean ikusten. Horietako zenbait erdialdeko euskaratan eta ere aurkituak izan dira. Ez da iguala azentuera, baina markatua da bebai bestearen aurrean eta hitz berdinetan agertzen da. Hemen esaten dugunez, azentua hitz ez markatuetan baino sila bat aurrerago agertzen da, hizkera horietan. Hau da hitz hasieran. Hemen daude adibideak, Irurtzunen lanetik eta hartuak, Gipuzkerako eta Bizkaiko adibideak ematen dira, bi kasuetan badira hitz markatuak, baina ez dute kokapen berean hitza. Barkatu, aurreko adibideak ugaldetik hartuak dira. Irurtzunek beste batzuk emango ditu, baina konforme dago. Hemen segmentuei dagokienez, azperena azentuaren aurretik baino ez da agertzen, Mitxelenak nahi duen bezala, eta ekialdeko dialekto modernoetan, bigarren bisilabetan baino ez zaigu agertzen, beraz, horien berri ematen du.
Baina alere, Asperena hitzaren edozein silabatan agertzen zen Erdi Aroko eta Mendebaldeko toponimian, esan nahi baita, rejan eta ondoren lortutako hainbat instantzien. Euskalki horretan, Aspenak galdu aurretik, distribuzioa guztiz ezberdina zuelarik. Hemen ditugu adibidez zenbait, Gilarrazaja, Jaskarzaja, eta bueno, Gaztegiz bera, bere eragertzea. Eta, bueno, ondorengo dokumentazioan, azentueraren aldaketak baldintzaturiko metatesien berri ere ematen da honen bidez. Onartzen badugu, metatesi horiek azentueraren aldaketa baten ondorio direla, honen berri emango luke, Bizkaian agertzen diren, esate baterako, Manterolak topatu duen, Bizkaian ez barkatu, hegoaldean, mendebaldean, agertzen diren ibaji bezalakoak, gaur egun jibai gordetzea, Asperena gordetzen duten lekuetan. Eta nolabait Josebak nahi dituen aldeketak geografikoki ere justifikatuko genituzke nolabait, eta ez bakarrik kronologikoki. Beraz, osatu dugun kronologiak baditu zenbait gauza on. Alde batetik, euskaraz aurki daitezkeen hiru azentuera moderno ezberdinen garapen historikoaren berri ematen du, eta bueno, garapen hau, pentsatzen dugu evidentzia segmental, historiko eta geografikoan oinarritu dugula, eta nolabait esan aurreko autore zenbait gehienak ikusitako eta egindako deskribapen eta hipotesiak errespetatu ditugu ahal izan dugun neurrian, batzuekin Martinetena bezala egin behar izan duguna izan da baztertu, baina bueno, ez gara aurrenekoak izan, beraz ez da ere berria den zerbait. Eta bueno, lakarraren erro monosilabikoaren teorian integratu dugu gure urrenkera hau. Eta besterik gabe, hemen aurkezten dugu bibliografia, jandautetan badaukazu eta eskerrik asko zuen arretaren gatik. Mila esker zuen hitzaldi interesgarriagatik eta horren txintxo ibiltzagatik denborarekin. Denbora dugu orain galderak edo iruzkinak edo egiteko, eztabaidarako. Bai, ez dakit mikrofonoa behar duzun, Aritz. Baldakinak nola piztatzen da. Bueno, Aritzen hau Igual, ez dut da, pero vale, ez ez. Bai, nik galdera bat daukat 33ko eskemarekin. Bai. Bai, ez dut oso ulertu zer den bertan errepresentatzen dena. Goiko maila
salto diakroniko bat da, salto fonetiko bat, fonologiko bat. Bai, hirurak. Vale. Hirurak, bai. A ber, zeinekin hasiko naiz, fonetikoarekin, bai, fonetikoarekin hasiko naiz. Daukasunean, hori ikusten da, goiko tonuen edadura hori, right word spreading ditzen dena, hori oso arrunta da, batez ere, tarteko silabak azentu tonu gabeak direnean. Hori ikusten da pila bat hizkuntzetan, bai? Orduan, baldin badaukazu hor tartean, Tarteko tonoa ez dago espezifikatuta tonorentzako. Osa, tarteko silabak ez du espezifikaziorik. Eta orduan, edadura eskuin erantzedo gertatuko litzateke. Horregatik lehenengokoa zerorekin jarraituko luke, eta ez ordea bigarren zero hori. Hirugarren silaban dagoen zeroa. Baina maila fonetikoko gauza bat da, implementazio fonetikoa, ala fonologikoki, lexikoki, ala etorriko litzateke. Hori da galdera. Gauza fonetiko bat, eta fonologizatu, ez da fonologizatu ez da fonologizatzen, zeren eta ez duzu fonologizatzen ez da ere, alarguna hitzarekin, daukazula low, high, ez errez, azentu gabe. Eta azentu duna baldin bazara, daukazu espezifikatuta, high-low bat daukazula, goiti berakada bat, eta gainera jakin behar duzu, ze silabatan lerratu behar duzun hori. Hori da gauza guztia. Beste guztia da fonetika. Bale? Eta diakronia aldetik, bai. Esaten ari garena da, honela heldu ginela, hasieran izango zela, hitzak baldin baziren bizilabikoak horregatik jarri dut 0H, 0H, 0H horregatik, ez luzeagoak. Joaten naiz oso atzera. Nola lortzen dugu eta gualdek ez zuen esplikatzen. Esan nahi duguna da, seguruenik gualde zuzen zela, baina ez du berak esaten, sarragoa da, ez du esaten noiz, nola heltzen den. Eta hori arazo bat da. Ez du azaltzen eta gainera hitz mailatik nola pasatzen dara sintoma mailara, eta arresa da, arresa da. Hipotesi bat da, hau honela gauzatu zela. Fonetikoa da eta diakronikoki horrela gertatu zela. Eta tipologikoki ezaguna da. Esan nahi dut, bantu hizkuntzetan horrelako zerbait gertatu zela. Ez da azok proposatutako zerbait, basik eta tipologikoki ezaguna den aldaketa bat. Ados. Dena dela goikoa, ezin da bere horretan ahoskatu, ala? Goikoa betetzen da behian. Bai, hori da, esan nahi dut. Goikoa abstraktuago da. Hori da. Bai, goikoa da abstraktua. Aritzen galderarekin lotuz, bai, ados, Lourdes. Esan nahi duena da, fenomeno fonetiko bat eman zela, eta goiko representazioa fonologikoa da. Hau da, zubakizu azentua esan behar duzula. Hortaz, isartxoa daukan tonua, bai? Bigarren zela bandoala. Eta tonu hori izan behar da, high, goikoa izan behar da. Eta ez, high-low, edo low-high, edo euskalo, hizkuntza tonaletan mid ere badukazu, erretainikoa ez da, ez, high, zela. Eta, beraz, representazio fonologikoa bada. Eta gero aldaketa izan zen, aldaketa fonetiko bat, edo fonetika bultzatutako aldaketa bat, fonologia aldetik, gramatika aldetik, azentuaren gramatika aldetik, eta hori fonologia izango litzateke, bada aldaketa bat. Pasatzen zarelako hitz mailako azentutik, sintagma mailako azentura. Hori bada aldaketa fonologiko bat. Diakronikoa baita ere. Lehenengo goikoa, gero bestea. Bale? Zarrana izango litzateke. Baina bekoak ala ere jarraituko luke goikoarenaren antzeko sakoneko egitura bat eukitzen, ez? Non HA prozesu baten bidez edatzen den. Bai, hori da. Eta gero, hau, lobak betetzen dira. Orduan ja izango litzateke ezberdina barneko
Bai. Egia zen, loua ere ez da fonologikoki representatu behar, beraz, arrazoi duzu, azkenean, azalean, zer da tonurik gabe joatea? Erabaki bat hartu behar da, bai? Erabaki fonetiko bat hartu behar da. Eta erabakia izaten da, bantu hizkuntzen bezala, bekua hartzea, por defecto. Ez galdera zen, bestela bekoa lexikoki representatua legoke obligatori kontur principal arazo bat legokelako. Bai, hori da, eta ez dago. Ez da fonologia, fonetika da, hori da. Bai, intonazio mailakoa, sintagma mailakoa. Beste galderarik edo beste, bai, Julen. Jakiminez, non berroita behatziko adibide hori, murubajik hori, non aurkitu duzu, Bai. Erriosako toponimo bat omen da. Ni ez naiz aditua, horrelakoetan, baina ari nintzen zuk topatutakoaren bila, nuen topatu, eta topatu nuen ordea murubaji bat, eta esan nuen, jode, pues aipatuko dut hau. Bestea daukadan bitartean, igual... Badago, variazio handia dago. Hau da, 13. mendekoa, baina bazegoen murufai, eta, bueno, huetxako txarra ez da, zeren beste lan batzuetan defenditu dut F hori H eta U baten elkartze batetik datorrela ualdek nahi duen bezala. Eta badago ere murujai bezalako zerbait, nolabaiteko metatesi batekin, eta gaur egun uste dutela murubai. Bueno. Eta ze agirite egitan horitzen zara? Ze dokumentu? Ez dakit. Bale, bueno, itzengo dugu. Bai. Beste inork espaldi badu galdera egin badet bat, bueno, asko nituzke, baina ez dut hemen egotea, eta ez dut gure arteko ez da bai dat izan dadin. Ander, zure zatian, badakit askarregi pasabe izan duzula denboragatik, baina nahi nuke, ahal izango bazenu, minutu bat gehiago edo ematea, demarkatibotzat hartze horri alegia, berrinterpretazio hori, gorakada hori, azentu demarkatibotzat hartzeari buruz, eta hartu beharraz, hain zuzen ere, hor kokatzeko zergatik demarkatibotzat hartu behar da, eta behar bada horrekin lotuta, baita ere hor segidan etorri den, eta uste dut denbora urritasunagatik izan dela, bi asperenaren kokagunea ondo lotzen dela zuen proposamenarekin, aldaketa tonutik indarrerako aldaketarik gerta daiteke, leku batzuetan behintzat, azentuaren, platotik silaba kokapen horretara pasatzeakin, uste dut bi galdera doa zela batera, Bai, edo hiru. Edo hiru. Alde batetik, bigarren silabako tonuaren igoera, momentu jakin batean, gauzatzen den moduarengatik intentsitate igoera bat balitz bezala interpretatu behar da, azentu demarkatibo bat lortzeko. Ez da arazoa, eta gainera espainolaren nolabait esan eragina ezin daiteke guztiz baztertu. Azken finean bertan dugun, Nafarroan eta dugun erromantzeetan olako zerbait espero dugu. Eta urrengokoa erantzun diazu. Erantzun diazu, hain zuzen galdetzen egin zalako, gainera fonetikoki hor intentsidadea zen hastentzen hor. Zerbait esan badezaket horretan lurdez. Egin genuen duela behatzi urte edo, Jose Ignacio eta biok lan esperimentaltxo bat, frogatxo bat, test bat, oharmen test bat, eman genien Bizkaiko parraldekoak ez diren euskal hiztunei, eta baita ere euskaldun berriei, jatorriz, lehen hizkuntza euskara daukatenak eta euskaldun berriei, entzutera Bizkaiko parraldeko hitzak. Eta galdera zen, zuentzat non dago azentua. Eta erantzuna zen bigarrenean. Hau da, tonu gorakada hori, eurentzat, euren belarrientzako azentua zen. Eta lotzen da, Anderrek esan duen bezala, inguruko, hau da, gaztelanaren azentuarekin. Zeren gaztelaniaz, azentua tonalki da gorakada bat. Betik gora, low high. Eta low high da daukazuna lehen eta bigarren silaben artean. Espainolez azentuak baditu, nolabait esan, espainolak baditu hiru ezaugarri ezberdin, ez da, badakizula, baina beste entzako, hiru ezaugarri ezberdin, bate izango litzateke tonuaren igoera, beste bat
pixka bat luzeagoa izatea, silaba bera, eta azkenengoa intentsitate handiagoa izatea. Nola baita esan, hoiek berdintzen ez dituen entzule batek, ez berdintzen ez dituen batek berdinduko lituzke. Eta horren ondorioz, aldaketa fonetikoki azalgarri bata. Nik oso gustura segituko nuke, baina uste dut urrengo hitzaldia eren ordua dela, eta Ricardo Etxepare deitzen diot beraz. Eskerrik asko. Graizia gurdireteko, baina luzia da dena. Zue, zinko dugu. Oso bajoa, nik egon behar izan dut frenatzen. Aztu zer morea zen egola, horren.